Urtebete da gaur Altsasuko gazteak espetxeratu zituztela. Abokatuek Madrilera eramango dute gaur auzia berme falta salatzeko. Auziak ez du epaiketa egunik oraindik, baina bai zigor eskariak. Fiskalak 50 urteko espetxe zigor eskatzen die 6-ri, 62 urtekoa beste bati eta 12 urtekoa beste bati. Espetxean jarraitzen duen Oianen aitak adierazi du urte latza izan dela eta zer gertatuko den zain jarraitzen dutela. Oso urte latza, bortitza, gogorra gauden bezala. Hiru atxilotua eta, horren zain, zer gertatu behar den kasu honekin. Galdetu zioten barne ministroari eta berak esan zuen, datuen araberan, 9.500 kasu daudela istiluak, Guardia Zibila, Polizia Nazionalak, Cuerpos de Seguridad estatukoak. Eta hemen kasu hau seinalatu da terrorismo bezala. Harrituta gaude, zergatik eman dioten kasu honi terrorismo bezala, markatu duten terrorismo bezala, eta izan da beste kasu normal bezala. Iaz Altsasuko taberna batean izandako liskarrarekin zerikusia zutelakoan atxilotu zituzten 8 gazteak. Izan ere, kaleko jantzitako 2 polizia eta beren bikotekideak jotzea terrorismo delitutzat jo zuen Espainiako Auzitegi Nazionalak. Horri jarraiki espetxean jarraitzen dute Adur Ramirez de Alda, Jokin Unamuno eta Oian Arnantz Altsasuarrek. Altsasuko gurasoen plataformak afera terrorismo delitutzat hartu izana gogor salatzen du. Al final, la Audiencia Nacional, todo el mundo sabemos lo que es la Audiencia Nacional y todos sabemos para qué ha servido y para qué sirve. Auzipetuek eta beren senideek babes handia jaso dute hilabeteotan. Besteak beste, Europako Legebiltzarreko 52 parlamentarik, Espainiako Kongresuko 74 diputatuk eta Espainiako Estatuko hainbat juristak eskatu dute terrorismo kalifikazioa kentzeko. Halaber, Europako Batzordeko presidente ordeak irailean adierazi zuen Bruselak adi jarraituko duela auzia. Protesta moduan gurasoek dei egin dute gaur arratsaldeko 8etan herri osoan argiak itzaltzera, eta ordu berean elkarretaratzea egingo dute Iortia plazan. Zurrari egin